irakurriko dugu registratu behar duten dokumento horren edukia. Que decía que dos compañeros del movimiento están entrando al Parlamento para registrar unas peticiones que les vamos a hacer a los grupos parlamentarios. Kaixo lagun, gure lana sostengatzeko egin zaitez bazkide. Nafarroko Parlamentuak gaur onartuko ditu 2026 urterako aurrekontuak. Beste balorazioetan sartu gabe, Nafarroko pentsiodunen mugimenduak adierazi nahi du kezkatuta gaudela adineko milaka personek Nafarroan bizi duten egoera larriagatik. Nafarroko pentsiodunen mugimenduak urteak daramatza eskatzen gutxieneko pentsio osagarriak une bakoitzean indarrean dagoen. Lanbide arteko gutxieneko soldataren zenbaterakoa iritsi behar dutela. Nafarroko gobernuak Euskal Herria Bildu talde parlamentarioekin hartutako akordioa 2026an gutxieneko pentsioaren osagarri hori 1.100 euro bider 14 hilerokoa iristeko urrats positibotzat jotzen dugu bide horretan. Baina osagarri hori lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatzeko eskatzen jarraituko dugu. Nafarroko gobernuari eta talde parlamentarioei borondate politiko irmoa eskatzen diegu pentsioen genero arrakalaren ondoriozko desberdintasuna zuzentzeko. Erronka horiei aurre egiteko asmo handiagoko reforma fiskalaren falta sumatzen dugu. Inork ez du alde batera uzten energia enpresak, finantza erakundeak, elikadura kate handiak eta abar, beren etekinak handitzen ari direela egoera inflazionista honetan. Horregatik, uste dugu ezinbestekoa dela zerga erreforma anbiziotsuagoa eta progresiboagoa egitea gehien irabazten duenak gehiago ordain dezan. Planteatzen dugun gizarte gastori aurre egiteko. Adineko personek sartzaro duina bilatzeko dituzten beharreri arreta berezia ematea eskatzen dugu Nafarroko pentsiodunen mugimendua.